Sarmangarria zara, ederreta gazte. Aurten 2025ean berriz ere lortu dugu Galdakaon bertso eskola martxan jartzea eta ikasturte berri honetan, seikote bat animatu da. Ezagutu nahi aldituzue. Goazen barrura. Zurekin ezkontzeaz dudari. Hauxe da Galdakaoko bertso eskola berria. Hementxe Galdakoko Torrezabal kulturretxean batzen gara asteazkenetan, 15ean behin, ordu eta erdiko saio egiten dugu, 6 taldetxo bat osatzea lortu dugu, eta nahi dauenarentzako ateak zabali dago zetorteko. Bertsotan bapatean egiten aritzen gara, kopla txikian eta zortziko txikian ondino, egunen batean ofizioren bat egin izan dugu bai, eta horretarako hemen atzean daukadan materiala erabiltzen dugu, karta batzuk dira, oinekin eta bar. Ni bertsotan sartu naiz, delako erabat zure euskara askatzeko eta hobeto ikasteko euskara. Ni bertso eskolara etorri naiz, txikitatik entzun ditualako bertsoak, etxan oso bertso zaleak garelako, eta orain bertso eskolan nago. Adin guztietako jendearentzako zabalik dago zateak, eta etorri nahi dozuenean. Animatu zu ere!